Kaixo, mun Lucia eta Edson gara, eta gure esperimentua aurkeztuko dizuegu. Gure esperimentua etxaiak da. Erabiltzeko materialak, ura, areoa, elikagaien kolorezoa, edalontzi luzea, eta glicerina burua. Lehenengo, likido guztiak erraluntzi batean botako ditugu. Ikusten dugunez, ura, olioa eta glicerina ez da ondo moldatzen. Gero, kolatzailean, tanta batzuek botako ditugu. Azkenik dena... Azkenik dena nahastuko dugu. Nahastu eta gero elementu bakoitza bere lekura bueltatzen dira. Ezin dira nahastu. Agur. Adiós.